Hobeago bizitzeko, Hamaika bere irtenbideak ezagutzera gonbidatzen zaitu. Altzari, dekorazio eta berritze lanetan. Hamaika, Ama Guadalupekoa traineraren alde. Ziagoa programako 3. saia dugu eta gaur Kalixia zilan ekarri dugu gurekin elkarrizketa txiki bat egiteko. Kaixo, Kalixia? Apa, bainat. Lehenengo taldean egin duten asteburua errepasatuko dugu eta gero bigarren taldearen inguruan hitz egingo dugu. Oso ondo. Nola ikusi zu lehenengo larunbateko estropada eta gero igandeko estropada horian egin zutena eta irabazi zutena? Larunbateko denborak ikusita, hori ikusi nuen, konturatu ginen, emaitza oso ona zela, ez? Egia da, eremu horretan erlojupeko proba egin ezkero eta 7 segundutara bakarrik gelditzea, horrek esan nahi du edo esan nahi zuen egun horretan, prestakuntzaren aldetik traineru ondo dagoela. Normalian erlojupeko probatan diferentzia murrizten dire, eta nik uste dut 3. izan da itxasoz egon bezala emaitza oso ona zela. Eta gero ja igandia hori joan ere bai, hor hobeto emaitza lortu zutelako, eta beste aldetik ere bai ikusita itxasoa zegoen bezala. Aurreko igandian kontxan Hondarribik irabazizun edo batzuentzako ematen zuen irabazen zula itxaso sakarrakin ondo moldatzen direlako, bino hor, astebukara importante honetan erakutsi dute ondo daudela, bai herriluan eta bai itxaso nahiko lasaiarekin. Egia da, azken 2 asteburu honetan ari dela lortzen 2 egunetan ondo ibiltzea, bai larunbatean eta bai igandean. Gainera aldaketak egiten egun batetik bestera. Ematen du aurrek urtetako blokea atetzen duenean hobeto ibiltzen direla, baina aurten beste aldaketa txikiak baita ikusten ari da goian ibiltzen ari direla. Bai, bakarrik kendu behar dugu Laredo eta Portugaleteko astebukara hori. Horre badakigu zergatik, kaleak zirela edo, batzutan badakizunez, erregatak, estropadak ez dire ateratzen zu prestatzen o pentsatzen duzun bezala, eta astebukara horretan egia da sorte zela egon atalekoekin, ez? Bino bai, esan duzun bezala ja ikusi da 2 egunetan 2 astebukaera eta gero, eta gainera aldaketa batzuk eginez, ikusten dela botia ondo dagola. Badakigu ezagutzen dugula ere bai, prestakuntzaren aldetikan, pazientzia eskatzen zuen, Jon kasu honetan, esaten zula gauzak ondo zeudela, lasai egoteko, eta batez ere taldeak erakutsi duela psikologikoki fuerte dela, eta horrek asko esaten du beraien alde. Bai, hemendikan aurrera goraiteko aukera duten, eta rezimendu gehiagotan hartzen ditugun gurekin. Gaur, zu gurekin egita aprobetxatuko dugu bigarren taldearen inguruan hitz egiteko. 3 estropa egin ditu bigarren taldeak, San Juan de Luzen bestia Luankon, Asturiasen eta Huaskena Pasaian. Nola ikusi zu lehenengo estropada hauetan taldea eta batez erain talde gaztia izan da nola ikusti duzu denboraldi hau eta batez ere lehenengo 3 estropada hauek? Alde batetik lortu dugu aspaldiko partez nik uste dut osatzea talde gazte bat, benetako trainera B esaten den bezala, benetako B bat, ez? Aurreko urtetik 8 aldaketa daude, eta ondo ezagutzen duzu zu barruan zaudelako, eta aurten gauzak ondo egin ditugu. Egia da, aurreko urtean gauza batzuk ez genula ondo egin, ningandik hasita, gauza batzuk taldea bezala ez ginen oso ondo ibili, ez? Eta katz horiek nik uste dut bideratu dugula, hori da niretzat importanteena. Hasieratik genekien klubak eta bai ni eta bai Mikelek kasu honetan laguntzen dit genekien zer nahi genuen eta badakizu nola landu dugu, ez? Ni oso gustora nago taldearekin. Baborreko bandan adibidez 9tatik, 5 mutil, zu zaude barne, berria zarete eta horrek esaten du,
gaztearen indarra daukagula, ambizio hori ere bai, bino esaten den bezala para lo bueno y para lo malo, ez? Batzutan gaztea izan da goguak dituzu, bino batzutan burua falta, bino bueno, beti esaten duen bezala hemen ikasteko gaude, eta, bueno, 3 estropada jokatu ditugu, lehenengoan Donibane Loitzunen, bigarren emaitza hori nik uste dut ez genula oso ondo baloratu, gero ikusita, hasieratik esaten genula, 4-6 talde gaudela hor favorito bezala edo hor goian ibiltzeko modukoa, eta gero bai joan ginen Luankora eta 6. gelditu ginen. Naiz eta kale ona izan, ez genuen gauzak behar bezala egin. Gero zailena zen aste honetan bideratzea hori eta batzuk ja mamuak ikusten dugu ez dauden lekun, bino, bueno, aipatu dizuen bezala aste honetan esaten genuena lasai egoteko konfiantzakin, gure arraunketa, orain arte egin dugunarekin, eta hori ikusi da. Hori ikusi da gauza astea ondo eginda eta konfiantzakin, bai entrenadorian, bai patrorengan eta bai talde guziengan, azkenean gauzak ateratzen direla. Eta atzoko emaitza zoragarria, benetan lehen aipatu dudan bezala, Larunbata AZT-ko eremu berdinean, azkeneko luze horrekin, 7 segunduta sartu eta San Pedro hori benetan estropada bikaina egin genuela, eta bakizunez, irabazi genuen eta posa ondila hartu genuen. Hil zinen arro niten barruan eta hainbeste gazteekin eta zu veterano izan da eta entrenatzaile gainera, nola bizi zen estropada hori eta nola gu gehienak oso berriak, nola bizi zen? Nik ikusten zen, lehen aipatu dudan bezala, aste guzia ondo entrenatu genuela eta egin behar genuela atzo komentatu nuen estropada binolen. Gure lana ondo betetzen badugu, gustora geldituko gera. Eta emaitza ziuruna ona izango dela. Ez dakit irabaztea, bigarren, 3. hori izango dela. Beroketa ona egin genuen, eta nik ikusten nuen taldea zentratuta, goguakin, ondo arraunian, bero asko egiten genuen, eta dena gauza guztia kontrolatzen, eta ikusten zen ja barretikan, botia ondo juten zela, ez? Egia da ni aste honetan sartu naizela botian, pizka laguntzeko goguakin edo barrutikan ikusteko sensazio horiek, eta hasieratik ikusten zen botia ondo juten zela. Eta nik uste dut eskatzen ziren gauzak ondo betetzen genuela, eta arraunketa arina zen, naiz eta gogorra estropada, bino ez ginen joaten itota bezala, ez? Horreko, igual Donibane Loitzunen ere bai, pixkat itotago, pixkat nahi bai, bino ikusten zen gabarra bezala, ez? Bino atzo arina eta barrendik ondo ikusten duen, jendia ja urduritasuna pixkat alde utzita. Igual lehenengo 3 estropada horietan, lehenengo eta bigarren estropadetan oso urduri izan jendea, oso gaztiarelako, zuztuzu penalizatuko digula edo kalte egingo digula hain gaztiak izatea? Nik uste dut okerrena egin dugula, esan nahi dute, lehenengo 2 estropadak, bai Gorka, eroitzen naiz orain Parra, edo zu, edo Aitor, batez ere, Inigo ere bai, batzuk berriak, eta lehenengo denboraldia izan da, nik ulertzen dut urduritasun horiek, ez? Egia da batzuk ohituta zaudetela bankomobileko aulki mugikorreko probak egiten, bino hau desberdina da, eta azkenean urduri jartzen zera, eta batez ere nik aipatzen dudana. Goazen gure lana ondo egitera, eta urduri horrek ez sortzea agarrotamentu hori edo gure lana ez betetzea. Eta nik uste dut okerrena ja pasadu gula. Esan nahi dut, errendimendu aldetikan. Gure euneko nik uste dut gai garela hemendik aurrera egiteko. Eta nik hortaz jarraituko dut. Gure lan egitera, ondo egitera astea, ondo berotzea, ondo zaintzea, eta gure lan egiten badugu, eta urduri horiek, txar horiek, usten baditugu pixkat baztertuak, goian egongo garela. Aurre denboraldi hortan, pretemporada hortan ikusi, San Pedro beti oso goian ibili da, gero bigarren gehienetan berengandik urril, baina getxo ez dakit tapatu ibili den beti atzetik ibiltzen zela, eta orain liga zirenetik lehenengo estropada irabazizun, eta beti goian ibiltzen ari da. Nola ikusti duzu hori kartak gordetzen ari ziren edo? Ez, nik uste dut batzutan, Donibane Loitzuneko eremu hori pixkat berezia zen, ez? Sei luze, Bosia Boga, kalen kontua ere bai,
pues bueno, horre zerbait esan nahi zuen. Gero, arkotekin batera atera ziren, eta gertatzen da arkote eta getxon artean beti, ez dut esango San Pedro eta San Juan bezalakoa, baina normalian hor pike polita dela. Nik uste dut getxo aurretik ikusita eta badakizu burua nola den, ez? Eta atzo bere entrenatzaileak esaten zidan, pues talde gaztea zela, eta berak ere harrituta bezala zegoela, pues emaitza hoiekin, ez? Karo, ja burua asko jolasten du eta konfiantza horrekin baldin bazaude, pues bueno, aurrean ikusten zera eta asko laguntzen du. Gero ja Luankon ostropada oso ona egin zuten lehenengo kaletik, bino nik uste dut igual agian atzo palo pixkat hartu zutela. Eta fijazu diferentzia gu 18 segundu atera geniela berdina Donibane Loitzunetik, ez? Eta lehen aipatu duzun bezala San Pedro aurrian ibili da, bino nik uste dut agian San Pedro pixka fuertego hasi zela, eta, bueno, agian, igual prestakuntzaren aldetikan, gure kasuan, nik uste un margena badaukagula, eta hemen ikutxira hasiko garela gure puntu hartzen, eta bai egia da, hoiek eta bai deusto, bai arkote, hori biliko garela eta mundakarekin, ez? Bai, igual, berdintasun handi hau izan da, detaile txikitan erabekiko dela astropa bakoitza eta liga. Erregularidadeak eskatze du la liga, baina detaile txikitan estropada bakoitza, ez? Bai, detaile txikitan, eta ja guain azten gera larun bat eta igandea. Hori ere bai guretzat importante izango da rekuperaketak, bidaiak ez ditugu oso luzeak, baina azken finean asko aipatzen dizuen, ez? Ura asko eran, deskansatu, astean zehar zaindu, siesta bota alba da, todo es poco esaten dugun bezala, porque azkenean detaile txikitan begiratu atzokaiku, ez? Lehenengo zeabogan katiatu, eta atzean gelditu zen, begira getxo lehenengo estropada 18 segundu ematen zuen irabaziko zula liga, eta horrezkeroztik ja ez du irabazi. San Pedro oso ondo barruraka Luankon, bi luze horietan, Boparez, gu ez horren ondo, atzo aldiz bai, osea, esan edet, hiru estropada, hiru garaipen ezberdinak, eta gauzak detaile txiki batzuetan, oain horrengo estropadan ere bai jadakagu launaka, hiru txandan, eta getxoko eremu hori exigentia da, kostauzko pizkat olatua, oraindik ez dago itsaso emana, baina pizkat olatuarekin hori aprobetxatu behar da, kalen kontua, detaile txikiak, salida on bat eginez, edo hirugarren luze potente bat egiten, azkenean garaipena lortuko du talde bat. Bigarren traineroa pizkat apartu utzit eta analisi txikiago eginda, zu nola hasi zinen, bakigu urte asko daramatzazula Hondarribiko elkartean, nola erabakizun entrenatzaile hasi nahi zuen nola eta zer bultzatu, nola hasi zinen? Ni hasi nintzen, zu jaio gabe zinen, ni 84an hasi nintzen, 14 urtekin, kadete mailan, eta hor egin nun kadetea, juvenila, eta gero 3 urte traineruan. Zure adinarekin traineruan egon nintzen, 3 urte jarraian, eta gero ja, lehen egiten zen soldaduzka hori eta ikasketak eta, utzi nituen 4 urte. Gero 86an bueltatu nintzen, hasieran B bat, hor osatuta zegoen B bat, eta hor hasi nintzen ere bai, urte oso politak, eta gero ja goiko mailan, Mikel Orbañanos etorri arte. Gero egon nintzen urte bat Mikel Orbañanosekin, 2 urte, eta 2003an izan nintzen, proposatu ziaten, bigarren traineruaren entrenatzailea. Egon nintzen 3 urte kanpoan, lana historiak eta gero voltatu nintzen 2007an, 2008an, infantilen edo beko kategoritan entrenatzailea. Eta guain dela 3 urte, berriro proposatu ziaten, aldaketa bana egin nahi zutela, eta bigarren trainerua. Nik uste dut, ari garela lortzen pixkat katia ondo elkartzen edo, ez? Beko mailatikan, B bat eta B horretan saiatzea, betikan etortzen direna, eta gora begira, aldugun gehiena, A bezalako arraunketa hori, ez? Zaila da, doainik asko falta zaigu, bino urtez urte nik uste lortzen ari garela. Eta entrenadoria bezala, nik uste dut hori norberak daukala zerbait, edo klubak ikusita, honek balio du, edo honek gogua ditu, edo guazen probatzera honekin, eta ni beti laguntzeko pres klubari, beti hemengo klubakoa naiz eta izango naiz, eta orain bekin nago, gero ez dakit berriro infantilakin, edo
klubak esaten badu edo ikusten badu laguntzeko gai naizela, horta jarraituko dut. Igual, Mikel tazu batera izerate traineroekin lanien, horrek ere lagunduko izu, berekin baita ikasiko duzu. Hainbeste esperientzia izan da berak, erakutsiko izu gauza txikitan, ez? Bai, Mikel oso entrenadore ona da, eta harremana oso ona dakagu. Ni orain dela 3 arte hasi nintzenean, asmoa zen hori, klubak esan zigun, pixkat bile lotuta jun, negua nastuak ibili ginen, 3 trainerukin, eta beti pixkat iristen da ekaina edo, eta bakoitza bere aldetikan, batez ere Mikel kriston responsabilidad galako, eta hor oso horra dateka eligan ibiltzea, ez? Bino bai, asko ikasi du Mikelekin, aste honetan ere bai, konsultatu dizkiot gauza tekniko batzu, badakizunez bezala, arrauna, ni hori nahiko garbi neukan, bino traineruen nivelazioa eta neurriak eta pixkat, eta bai, Mikelekin asko ikasten ari naiz, edo zer gauza galdetzen diot, eta bai, horretarako nago, badakit aprobetxatu behar dudala bera hemen egon ezkero gauza asko galdetzeko, eta bera Mikel beti dago prez bai neri edo nozeini laguntzeko. Ondo, Galixa. Ja bukatzen jungora, bakizu aurreko hastian Joseba gurekin ibili zela entrenamendu bat grabatzen, eta programa bukaeran jarriko dugu bideo montaje txiki bat, bestela entrenamendu soluzio izan zen. Eskertze izugu gurekin egotia, elkarrizketa txikinetan. Aldizu zuri galdetu zerbait, Bueno. Josemi egin zuen begizela? Ondo portatzen mazera bai. Bai, hombre, dudik ez. Zer moduzu, lehenengo ilustropada horiek, ez dakit ados zauden nik esandakoarekin, edo nola zaude, hirugarren pizka lasaitasuna gehiagorekin, o nola ikusten duzu? Lehenengo estropada hortan oso nervioso. Zuk ikusiko zenidan beroketan eta nintzen oso nervioso. Nik uste dut moian baita 8koan nivel nintzen, baina hor nervioso gartzen nintzen, baina nik uste dut lehenengo estropada honetan jarritzen horrendik nervioso. Gero emaitza, ondo. Guk beharriako gaztenak bakarrik zuk esan dagoa, o veteranoak esan dagoa kumplitzera, eta poko maz, ez? Eta gero bigarren estropada hortan Luankon, kanpoan gelditu nintzen, bizkarreko arazoak eta izan da, eta rotazioak eta dena, eta azken honetan oso ondo, gainera nahiakin barruan izan da, eta raunian, eta bilek traineruko bandera bat irabaztia oso polita, ez? Eta mendik aurrera ez dakit, entrenatzen jarraitzera, udara ez disfrutatzera, negua oso luzi izan dela, eta horrela jarraitzera. Zu esan duzuna gozatzera, ez? Nik uste dut talde polita dakagula, eta azkenean zuen artean balore horiek edo bizitzen diren gauza horiek oso polita direla, eta nik uste dut suerte handia dakazuela, nik ere bai zuekin, bino esan edet hortaz jarraitu behar duzuela gozatzen, eta giru ona sortzen, eta alba da, goian ibiliko gara, bino. Bai, egia esan gure artean oso gustora gora denak, bai zurekin, Miguelekin zurekin niltzen dara lagutzen motoran eta oso gustora gaude, ez daukago problemari gure artean, aldi ditugu gauzak esan, eta beti problemari gabe. Horrek laguntzen badigu goian ibiltzen eta beste estropadaren bat irabazten, hobeto. Bai, oso ondo. Orain segi reportei horrekin, nahi duzun bezala. Bai, esan bezala, gaurko 3. saioa bukatu dugu, eta utziko dizugu aurreko asteko entrenamendu baten bideoarekin. Beste bat arte eta hurrengo astean ikusiko gara berriz.